Zemat onura eragiten dituen Ilaski Miluzera etortzeak. Horrekoan joan nintzen bisitan, Eustatera joan nintzen. Bai, lagun handiak, Euskal Herriko Estadistika Institutokoak. Eta esan zidaten, datu askoren artean, Miluzera etorri diren 10 lagunetik 8, orain, hobeto egiten omen duten lo, Miluzera etorri direnetik. 10etik 7 edo 9 ezagitzea asmatzen ari naiz. 10etik 9 bizitzeko gogo handiagoa dute orain. Eta 10etik 10 sexu harreman gehiago dituzte. Miluzera etorri direnetik. Sekulakoa. Eustatek esana, eskerrik asko Eustat. Nerea eta Paulo, ongi etorri. Zuei nola eragin... Ba, inkestarekin jarraituko dugu. Hori ba, zuek zer moduz? Obeto lo? Lo ondo? Lo edarto. Ados, bizitzeko gogoa? Beti ukin dugu. Ados. Eta zakua? Bueno, momentuz, kontuz. Lau saio, gurean, 414 euro eskuratu dituzu, Ez dago txarto, Horrek ere nolabait areagotzen du bizitzeko gogoa, edo? Bai, eta azkena be, bai. Azkena ere bai, hori data. Ametsi proiekturik? Sozidadeko bazkaixa, zenbat eta diru gehiago, hobea. Vale, eta senitartekoak onbidatzearen kontua ere bai, ze gogoratuko dugu, Nerea eta Paul kuñastroak direla, alegia Nerearen aizpa eta Paulen anaia, ezkonduta daude, eta hortik sortu da, ona etortzeko gogoa, eta ez da plantxarra momentuz. Zorte honetan, animo, bikote? Asko. Hilbotik, gure mutilek, Andoni Antxon zeren zauzien? Ondo. Ondo, bigarren egune. Bai. Bai, dirurik ez momentuz. Ja, gaur. Momentuz ez, baina ia segertatzen den, lehiarako prest zatozielako, seguru? Bueno, gogoratuko dugu, Andoni, zuzenbide ikasten zabiltz. Bai. Zelan due kontue? Ondo. Ez da bataketa momentuz. Ondo, zuzen, bai. Antxon, zu historia ikasten. Bai. Zer erra? Bai, gustatzen. Bai, ez da? Ni gustatzen da, zai. Nire bai, Bai, horren gustora. Gustatu gabe historia ikastea bezala, Zer, gustatzen, baina... Esango dugu, futbolien eta aritzen die gure mutilek, aratona ibiltzen die, Miluzera etorri eta, bueno, Miluzeren ondorioak jasan badituzue galdetzi igual bigarren egunien. Zer? Bueno, ez da... Zer da, irribarre horrek zerbait adierazten du, Lehenengo egunetik hasi zarie? Ja. Zuzen, lehenengo egunetik. Ongietorri, mutilek. Eta bikote berri bat gurean, Pablo eta Ruben. Ongietorri? Pablo, Ibarratik, baina mutil jatorra. Alere, Elkar ezagutu izan baitugu kasu askotan. Azkenekoz, izan ginen, Ilaski, sarrotegi batean topo egin genuen, eta esan zidan, Antxon, aste honetan emititu diren 3 final, irabaziko nituzkeen, esan zuen, zagardotegian. Egia da... Bai, zagardotegin zen, bai. Baina asmo horrekin gatoz, ez da, Pablo? Bai. Eta ez duzu bikotekide makala topatu. Ruben, zuek irakaskideak zarete, aritzen zarete? Lekunberrin. Eta Lekunberrin bertan sortu zen ona etortzeko gogoa, proiektua, edo nola izan da? Bai, kafe gelan, bakizu. Kafe gelan. Irakasle bat demorazko daukagu. Bueno, ez du nik esan, ondo, Pablo gaitozki. Baki nundizazen da. Ruben, zu izana zara, Miluzen aurrez, eta, esperientzia polita izan zen, antza? Bai. Zezaku eraman zenuten zuek? 14.000 eurokoa. 14.000 eurokoa! Arrezkero, hobeto egiten dulo, bizipoz handiagoa du, eta bar. Beste bikotekide batekin zatoz, Ruben? Bai. Ados, indarrak berrituta, ez da fitxaje txarra, ez da? Ez, oso na. Ongietorri mutilek, Sorteo non. Zuk nabarituzu? Miluzen hasi zaranetik? Jo, lo behintzat gehiago egiten dut orain. Hasta lagoaz! Aldaketekin gatoz Miluzen. Zuek eutxi gaur sofan heldu ondokoari. Guztiok jolas egin behar dugulako eta proba berriekin gatoz. Besteak beste, gure lehenengo proba erantzuna emanda izango da. Hain gara jatorrak, erantzunak emango dizkizu egun. Beira, Eta izango die, zuen kasuen, kiwia, laranja, marrubia, limoia, platano edo sagarra. Galdera guztien erantzunetako bat, hortxe dau. Hasiko gara, banaka hasiko gara, Nerea zeu hasi, Paul gero, guazen, denpora. Horrelakoak jan ditut barra. Zerk du errima bera? Sagarra. Bai, arizkunen esku bakoitzean alebana hartuta egiten dute dantza. Marrubia. Sagar dantza. Nola etorriko ote dira Valentziatik kamioian alegazkinean? Laranjak. Nola zurituko dut, ez du azalik eta? Kiwia. Marrubia. Ezetz begiei irekita eutxi, honi oska eginez gero. Limoia. Osondo. Kostata egingo duzu konpota fruta hau gabe. Sagarra. Osondo. Kolore eta gustu guztiak. Marrubia. Laranja. Zitroina.
Bueno, vitamina asko eman dituen proba, denera izan baitira 4 erantzun zuzen. 40 puntu bera zuentzako. Basari, frutezale, mutilek? Bai. Bai, egunero, bostale? Bostale ez, baina zoze bai. Pare bat bai. Egunero bi. Bai. Osondo da hori. Bi, no. Egunero bi, osondo da. Bortxe erantzunak zuentzape bai? Andoni, hasiko gara, guazen denpora. Ez da gozoena, baina bai garratzena. Limoia. Osondo. Ze goxoa. Labean errete egiten zuen amonak. Zagarra. Osondo. Urarekin hartzen du goizero izebak diuretikoa omen da. Laranja. Limoia. Adarra, txoria, punta, kantu baten hitzak dira, zein falta da. Zagarra. Osondo. Txitaren ustez Kanaria uhartetako omen dira onenak. Platanoa. Bikote kontuetan erdia baino be osoa, ez da? Laranja. Kontuz, Edurne zuri, ez dezala postoirik eduki. Zagarra. Osondo. Jodela, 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 zer? Zagarra. Osondo. Egan egiten ez dakien egaztia. Kiuia. Bai, 6 aukeretatik zein da luzeena. Erantzun jostariak batzuk, Oso ondo, eta puntuak ere bai, 8rekin 80 puntu bikote. Bikain. Mutilek, Pablo Ruben, azteko prest? Erantzuten azteko prest? Bortxe, erantzun eman da zauentzape bai, frutekin jarraituz, Pablo denpora. Kosta behar zaizu honi zuku ateratzea. Kiwia. Platanoa. Hauetako zeinen izena da onomatopeia bat. Platanoa. Kiwia. Astigarragan, Hernanin eta Usurbilan alkate. Zagarra. Osondo. Kontuz, ez nahaztu bananarekin, hau garestiagoa da. Platanoa. Urrian jaten baduzu, ez du zapore handirik izango. Laranja. Marrubia. Txinan du jatorria, baina Zelanda berrian ekoizten da gehien. Kiwia. Infusioi bota txorrotada bat. Limoia. Osondo. Zetaken abesti batek izen hau darama. Zagarra. Oso ondo. Zuk zurituta ala zuritu gabe jaten Platanoa. duzu. Platanoa, zuritu gabe. Aukera, zurituta askoz goxoagoa, probatu egun batean, Pablo. Oso ondo, 5ekin 40 puntu. Ez baitzegon, Ibarrako piparrik, edo bestelako fruta batzuk. Isil-isilik orain, Nerea eta Paul, zuekin hasita, biotako nor joango da maitxora. Paul, ea ba, bera jarriko dugu orduan imintzioka marrazten, markagailuan atzetik gertu, baina komeni bedaz da, puntuak arrantzatzen jarraitzea. Oazen, Paul, denbora. Imintzioka hasiko gara. Zirugia, medikua, zirujaua. Oso ondo. Lekua. Frontoia. Boxeo. Ondo, Gerra, Paul. gerra, guda, lekua, frontea. Ez, bai, Bueno, oso ondo, Marrazki bat orain. Berriz hasi. Txapela, arraina. Bai, Arrain bada. bai. Bixigua, lebatza, sardina. Bez, ikusi beste zer. Atuna. Zertan ari da? Nerea? Arrantzan. Bai. Eizan, balea. Zer da hori? Arpoia. Bikain. Beste marrazki bat. Etxe bat, iria, etxea, zuaitza, pertsona, biztanlea. Demora gutxi. Zer da Nerea bota? Arin! Futbol zelaia. Futbol zelaietan batzutan nola negoten gara, Ez da giro, ipuruan alako giroa izaten da, Ein agresiboa eta bai. Bai, barrikada batean zegoen. Barrikada bat. Manifestazio bat ere irudikatu du, nola bai. Ondo aritu zara, Oso Paul, ondo. oso ondo. Eta arpoia ere asmatu duzu, etzen erraza, ze arraia margotu eta gero arpoia bazirudien gezi batekin ari zela seinalatzen arraia, bera. Baina arpoia ondo ikusi duzu, bai. Bi, 40 puntu zen markagailura osondo. Barri. Zuzen bideak edo historiak zerk emango ditu puntuak hemen. Imintziokan hor da trebea? Ni no. Antxon, zu zara trebea oso ondo hartu lekua. Eta Andoni, zu ere erne, Eta bota proposamenak, kontzeptuak asmatzen ditugun arte. Ea, bazena puntu lortzen ditugun, demora.
Marrazen hasita. Edifizioa, postontxia, bankua... Bero? Bero, oso bero? Kontuzi mintzioekin, Antxon. Diru atera... Bai? Bero? Zer da hori? Kutxasaina. Bai. Bai, oso no. Marrazki bat. Ondo? Zer da, Andoni? Zer da hori? Oso nori da? Sumarinoa ez dakit. Ez. Imintzioak ere hor daude, Antxon, badezpada? Bai, igual, bai. Ez dakit. Oi, ba oso ondo gonda. Venga, bazen. Ea. Logure, oea, pijama, Bero? Bero? amantala, Ez? Lotarako. ez. Pijami ez, bestie. Kamisoi bez. Kamisoi ez. Lastima, lastima. Bai, kamisoiak hau lotarako zuek ez duzue edo bai? Kamisoia? Ez. Familiako beste kideren batek bai akaso. Eta bestalde hor geratu zaigu konketa ere esku batzuk garbitzen ari zen bertan. Eskua ere ondo margotu du, baina, tira. Bat. 20 puntu duzu markagailura. Pablo eta Ruben, imintzioka sagrotoian Pablo ondo aritu zen. Ez dakit hemen mantenduko dugun rol hori, edo? Saiatuko. Zer horri joango zara? Bai. Bikain. Ba, mantendu egun hartako talentua eta listo, ariketa burututa legokeia. 50 puntu momentuz. Ba, Ruben, zuere erne, Bai. Bazen, Pablo, denbora. Ja ba, Dantzaria, aurreskua, oso ondo. Sagrotoian, bezala, oso ondo. sopa, jan, Bai? Bai? Bero? sopa, Bai? Sopa esan duzu, Ruben. salda, Ez? ez? Sopa, salda, Bestie. Oso bero? purea, zubia, tunela, Ez. gaztelua, Ze ikusten da? Ia, beste marrazki bat. Zer da hori? ezpatak, Ez. iobiak, Ez? Ruben? kaskabarra, hori, zer den? Ai. Ia ba. Sopa, Sopan salda, zer? sopa, Sopan zer? sopan zer? Fideoak, Vale. Bikain hori bai. Eta hau? mendiak, Bai. Eskiak ziren horiek. Bai, ja, despistatu zaitu igual, marrazo ditu travesiakoak. Orduan ez baita erraz ere, baina... Baina, bueno, Imintzioka, eneko aritzaren hilobia be izan ziteken. Izan ziteken, Bi, izan ziteken. puntu! Todo! Bikain! Itz eskutua. Eskutatzen zuze zer? Ez da guan, izek Garbi, garbi zatoz. Oso. Ederto, guk bai, berbak eskutatzen ditugu, eta nordu maira? Eta nera oiongo da maira, eta gakoen bidez, eskutatutako hitzoiek Paulek asmatu beharko. Guazten denpora. Zikina, Garbia. sinonimoa, Paso. paso. Txirrindulariek, Bizikleta. bukaeran, Elmuga. harineketan, Eldu. azkenean, Irabazi. kontra, Aurkaria. paso. Izenduna, Zengabea. kontrakoa, Paso. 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 Land Roverra, Kotxea. abestia, Po. Zorri, Lastima, po, uztaia gora, lurretik zerura uztaia, asmatu behar bai genuen, eta esprinta txirrindulariekin bai. anonimoa, egon die batzuk. Amaieran gerturatu garana. esprina egiten Bai. baitute, anonimoa, tira, okertu zaigu, proba azkenean, punturi bat ere ez. Antoni Antxon, momentuz aurretik, ia hitz eskutuak asmatuta, mantentzen dugun alde hori, guazen. Ja. Badu Antxon, gaur kirola egitera etorri zara,
Miluzera. Horror. Erto, guazen denpora. Oean, Lo. bestea. Sexu harremanak. Akzioa, Bi berba. Bi dira, bai. Urrengoa. pitzari, Bota Andoni. Paso. edurra, oza... Paso, beste bat. Gaur, Atxo. kontrakoa. No, joder. Herenegun. Udaberria, Uda. udazkena, Negua. zer da? Joder. Bi dira, ai, ama. Estua, Ai. Urtaroa. Hitz ezkutuak trabatu zaizkigu gaur, urtaroa zen. Oean, lo, ez, bestea. Sexu harremanak esan dugu sexua zen, bere horretan. Oreganoa ere bai, biharamuna urtaroa. Tira, negua zuen markagailuan, proba ukautakoan punturik bat ere ez. Kasu honetan ere. Ja ba. Edo sofan. Baten bat egongo da. Miluza ikusten eta... Ez da posible. Eta tiki-tiki Benetan? egiten, seguru. Begiratu guri, Seguru. Bene? Pablo Ruben, jarri ezagun soinu banda gure txekuei, nordue? Ni, berriro. Venga, hartu leku Pablo mesedez. Eta iazagun arteko, gakoen bitartez, Ruben, hitz eskutuak asmatzea dituzuen eta bantaia lortu. Zegoen esku, guazan denpora. Jauzia, Sinonimoa, astelena, astear, erroan zegoen. antzokia, antzeslea, ez da. Sinonimoa, aktorea, antzokia, teatroa, beste bat, zinema, paso, erretxa, zaila, lanbidea, ofizioa, ospitalea, erizaina, beste bat, medikua, doktorea, zirujaua, ezke, praktika. Medikuntza, Ruben, medikuntza behar genuen. Medikuntza, bai, ikasketa, edo zer diren. Eta praktika ipatu dugu, azkena teoria zelako. Teorian ezagutzen dugu proba, baina gaur praktikan, bueno, trebenak, Pablo eta Ruben, bat zuzen eman da, 20 puntu! Artzagailuak, momentuz nola duden ikusiko dugu, 80 puntu bildu dituzten, Nereak eta Paulek, Elorrio Ibarren, Bilbo 9 puntu, 110, Ibarra aizarotzen. Tribunen berbek erabakiko dute. Ze bitaldek aurrera egiten duten. Nire arnasketak egiten, ez da gitxiagorako, guazen lehenengo taula bat dator, denpora. Jendetza. Arrampla. Jendetza. manukoa. Ondoni? Jendetza. Perika Santa. Jendetza. Arrampla. Pablo? Jendetza. Ostea, Negar, oiu egin. marrakatu, Gainezka, arratian. manukoa, Jendetza. ostea, Negar, oiu egin. marrakatu, Gainezka, arratian. Atakan. Larri ginen, ze badakizu erantzuteko denbora muga ere badagoela, baina muga iritsi aurretik denbora ere agortu da, beraz. Pablo Ruben, 2 zuzen eman da 20 puntu. Eta bigarren tabla dator. Eta lehenengo erantzuten Andoni izango da kasu honetan. Zortean, denpora. Aberatsa, diruduna. Edukia. Gaixotu. Eritu. Arraza, baigorrin. Asia. Zakarra, trauskila. Umantxia. Aberatsa, diruduna. Edukia. Gaixotu. Eritu. Arraza, baigorrin. Asia. Zakarra, trauskila. Xilia. Pablo? Aberatsa, diruduna. edukia, Gaixotu. eritu, Arraza, baigorrin. azia, Zakarra, trauskila. oiesa,
Pentsatu gabe. Oso ondo. Hori da. Eta demora mugari itxaro baino, erantzuten saiatzea hobea, hoi esare sartu baita, Laurekin 40 puntu beraz. Kain. Eta hirugarren tablada dukagu, eta Pablo, zauazi, erantzuten sorte don guztioi, guazen denpora. Alaiki, Belazki. Ernatu, Uzitu. Zehaska, Baigorrin. Uarka. Alaiki, Belazki. Ernatu, Ozitu. Zehaska, Baigorrin. Lamara. Alaiki, Nerea? Belazki. Ernatu, Ozitu. Zehaska, Baigorrin. Mausaria. Alaiki, Belazki. Ernatu, Ozitu. Zehaska, Baigorrin. Jumpa. Kikildu, Adorea Galdu. Uskurtu. Bero Larria, Urolan. Lamara, Larri ginen, uzkurtuta iaia, baina lau sartu baitira, 40 puntu bikote. eta markagailuak iraulita 120 punturekin geratu dira. Nerea eta Paul, Andoni Tantxon 1 puntu, Pablo Ruben 170 puntu. Andoni eta Antxon, gure bilbotarrak, zuzenbide ikaslea bata, historialaria bestea, bigarren saioa gaur, eta hementxe bukatu da ibilbidea. Bueno, Kontentu zaudete dena den? bai, pasagu. Laburra. Polita izan da zuek ikustea, aipatzen zenuten, umetatik betidanik lagunak izan zarete, umetan anaiak ote zineten edo etengabe galdetzen zizueten, anaitasun hori baliatu dugu miluzera etortzeko, ez da? Bai. Eta aurreratzen ere mantenduko da. Bai, badako zuian zapurbet. Haute! Hori, Bai. txikitame hori izate ben. Bai, ez da? Bai, dinot, trasta iguala, bai. Eta dirurik ez duzu eramango, baina aseran aipatutako onura horiek, bihartik aurrera nabarituko dituzu, beraz. Gozatu, bizitza, dena, oroa. Eta Andoni Antxon, bueno, eskerrak emon, noski, etortziarren, eta ze zaila izaten dan, programa baten erakustie, baina erakutsi zuie, zeia torrak zarien, hau pazuek. Opa bikote! Gracias. Eta aurrera egin aurretik ilaski, erronka berri bat. Aste honetako erronka divertigarria, bide batez, gure txikitako ohitura bat itiraka. A ber? Gure artean bagenuen ohitura, familiko beste kideak animaliekin lotzekoa. Zaterako izeba, la begiak oso aterata zituena, kamaleoia, eta pribatuan egiten genuen, noski? Baina jolas polita da, horregatik erronka hori luzatu nahi dugu. Zaterako ilaski esango nuke, lotuko nuke beltxarga batekin, zisnearen dotorezia. Zoi basai, bide batez, Carmen Goama institututik pasaiatik txalo eroak. Bueno, eskerra, jirafa ez daitzen. Nola ba. Aste honetako erronka bide horretatik, baina familiko kideekin baino egingo dugu Zuk erronka. zizan zeinak hartza. Hartza? Bai, obron. Besarka handizun mateko, Besarkadak ematen egiten horietakoa. Hartz maitagarria. Bai. Erronka egingo dugu, baina familiko kideekin beharrean pertsonaia famatuekin. Mesedez, lotu ditzagun pertsonaia famatuak eta dagozkien animaliak. Partekatu gurekin, azalpenak ere eman aldela, eta jolas egingo dugu miluzen. Sare sozialak erabili eta parte hartu erronkan. Ba, guk jolastu izan dugu joku horretara politikariekin. Politikariekin? Bai, da bat, dordoka bata, ian hor dat. Bueno, hortxe dago pista. Gero nik zuri esamatzen. Vale, oso ondo. Zuek egin ariketa eta gurekin partekatu. Ba, bigarren fasera sailkatu gara, gure bitaldeak pozik zauzie, batzuk eta bestiek. Bai. Oso ondo, ba, eutxi jarraituko dugulako nobedadeekin. Eta bigarren fase honetan ere, berritasunak izango ditugu. Aurrerapen txiki bat, zeizen gu? Miluzeko eskua! Jaun Andreok, misterio nagusi eta emozioa. Alidanok. Baina horretarako... Sofakoak joan amaitzen, proba barria daukagulako. Bukatuko zuten, ja. Demora asko pasada, ja, batetik bestera. Nerea, Paul, definizioak orain, Aldaketak erosiago dozeta, zinbestekoa, puntuak biltzen astea, lehenbizikoa Nerearen zat, prestauete? Oazen ba, denbora. Sakonean argia duen zuloa. Talaia, eta... Ez, zuloa da, eta argia... Tunela. Tunela. Hori da. Erraza ez dena, korapilatxua. Zaila. Baina letra horiekin. Korapilatxua... Zaila beste modu batera. Zaila da, alegia... Korapilatxua. Komplexua da. Odolak, zurik gabe, urak sutan berotuta. Irakin. Zondo, bat-batean piztu edo berotu dena. Zutu. Zutu, bikain. Nora ezean dabilena.
Ondo ari zara? Aldi... Nora ezean da bilen? Nora ezean nabilena? Aldakorra. Aldagaia. Ba, oso gertu? Aldaga... Alderraia. Soberan diren adarrak moztu. Podatu. Bai, baina... Emiautzi. Oite, podatu gezu bezen eta ez eserik, baina, mira. Edo utzi, behingo. Zigual da, 70 puntu. Arro batzuk tarteka. Baita ere, za? Pablo, Ruben, beste, zuek ere? Hasi garra daukagu soka hori pixkanaka luzatzen. Txanaka joango gara. Lehenbizikoa zurez eta Pablo, prest? Guazen ba, denbora. Zerbait martxan jartzen duzun unea. Hasiera. Boi. Zerbaiti amaiera eman, itxi. Finitu. Finitu, bikain. Abia puntura itzultzen den ibilaldia. Bira. Bira. Agindutakoa betetzen duena. Otzana. Oso ondo. Gauez dirdira egiten duena. Izarra. Zoragarri. Oeko estalki gozoa. Izara. Bikain. Zerbaiten desioa, nahia. Gura. Bai. Eta osatu. Ondo hasi gara, Gura, bai. Nahia gura ez dakit. Gertu, Guraria. Kantatzeko sano behar duguna. Eztarria. Ondo, haizeak ere badaki igande goizetan jotzen. Txinoa, txaloa. Ez? Bota, no, Pablo? Jotzen. Txioa. Txistua. Ondo, izuek, zazpi, 70 puntu, ondo. Bikain. Hieroglifikoak, datoz puntuak pilatzen jarraitzeko. Zer, prest, danak esmatzeko? Venga. Bai, Ja, ba. bazen, nire eta Paulentzat lehenengoa, denpora. Zure lagunak beti iruditu zaizkit, Inozoak. oso ondo. O bat ikusten genuen eta zoak. Inozoak. Zuen nereak zuzenen erantzun duela. Hieroglifikoari erreparatu da. Inozoak. Ez da kasua, ez da? Ez. Oso jatorrak. Paulen lagunak ere jatorra dira. Eibartarrak. Gaur Eibar eta Ibarra dako zuze. Guau. Gaur Eibar eta Ibarra dako zuze. Nondik hasi. Atuar noza? Bai, bezez, Venga, bai. bigarren hieroglifikoa, denpora. Non dago? Abi... Bai? Puntua. Venga? Abia puntua. Bai. Irakurri egin behar genuen. puntua. Abia puntua. Oso ondo. Zoragarri, bitik bi, Bikain. Asmatu eta serio jartzen zari edo kontrakue? Paulek jarri dau? Ez dira erlaxatzen, Bai. Superman itxura dako zu. Bai. Bai. Badako ez da? Eski, eutxi boterei, Paulek, etorduen asmatu eta itzen da, konzentratu hor. Bai. Bai. Venga, hirugarren hau, azten den para. Asteburuan moztu nuen... Leioa. Leioarra. Ez da leioa. Zei ikusten dugu Arbela. izen? Bai. Belarra. Oso ondo. Belarra. Arbela ikusten genuen. Arbela eta silabak aldatuta. Belarra. Superman. Jainkoa, oso ondo. Eta Superwoman. Botereak zalantzari gabe, hieroglifikoak asmatzea. Super ondo, 80 puntu bikote. Beste aldean Pablo eta Ruben horrela elkarri begira. Ez dugu bat ere asmatu. Ederra datorkigu orain. Ez hui asmatu bapez? Ez da sumatu. Bueno, ikusiko Bueno, zuenak moldatuta daude. Zeuek zaretelako. Ja, eskerrak. Guazen, lehenengo hieroglifikoa denpora. Argazkiekin osatu dut. Hori nola izena dut ibarra. Nor da? Windowseko. Bai. Bale, bekue? Gates, Bill. Izena. Bill. Venga. Bilduma. Bale. Ai, ondo. Bill Gates. Bill... Irakurtzen jarraitzen du. Uma Turman, bilduma. Oso ondo. Pabloren deskribapenan fitxan jartzen baitu, kirola egitea, seriak eta pelikulak gustatzen zaio. Baina aktoren izenekin dan ez gelditzen. Bueno, Umarena bai. Ez, bukaera gatik ez da gara asmatu dugu. Uma Thurman. Hau tatuatu behar da, Zimestekoa. Uma Thurman da diva bat. Venga, bigarrena guazen, hieroglifikoa denpora. Euria egingo du, eraman... Galioa. Hoi zer da. Gele izango da. Ia, ziko gara, venga.
Amurraina. Ez da moarraina? Ez. Zerrain da? Ez dakit. Sardina. Bai, Berekin. sardinatxuet, ikusten da. Latano sonak bermion. Bueno, sardinari eragiketa egin da bardina, galioa, Gabardina. gabardina. Bai. Bai. Ja. Irakasle kimikan eta ez? Ez. Zertan? Tutore. Tutore? Denezkuntza. Bizitzan, oro har, Hori da. Bideratzen. Bai, bidea erakusten. Ez da gutxi. Hirugarren eroglifikoa da, denpara. Zein da zure abizena? Etxeberria. Aupa! Wow! Oso ondo! Etxe gebara, berreketa bat, ia, etxe berria. Oso ondo. Pablo, urrestarazuk asmatua. Etxeberria badana bazu? Nonbait? Ez. Eta alere sartu. Eta birekin 60 puntu bikote! Hora, harri! Eta orain bai, iritsi da aldaketen unea. Proba berri bat Mihiluzen, misterioa nagusi, proba honen izena da. Mihiluzeko eskua, eta zergatik aipatu ditugun misterio kontuak, bi esaldi ditugulako, bi esaldi ezkutu. Kontuz, eta zuen lana izango da, bibikoteak aurrez aurre jarriko baititugu, esaldi horien atzean ze mezu dagoen argitzea. Esaldi hori nolabait askatzea. Zuen lana indusketa lana izan. Indusketa bat, irulegin egin zuten, Mihiluzen ere egingo dugu beste horretarako, ikurrez ikur, letraz letra pixkanaka joango gara, eta egia da jokoan ere, baitugula. Erantzun bakoitzeko 10 puntu izango dituzue, 10 erronda horra asmatu egin beharko dugu, esaldi askatu egin beharko genuke, eta komodinak daude jokoan. Eta lehenbiziko esaldian eskuan ere Paul, zuek izango duzue, hauxe da esaldiaren itxura, eta enuntziatua ere bai, honela dio, entzun arretaz, kantatu, beldurrik gabe. Hori enuntziatua. Eta az gaitezen martxan, askatu beharreko lehen ikurrak, lau letra askatzeko aukera beraz, Nerea Paul. Ia ba, Aian Selman, derecho laztana, zein musika taldek abesten du kantu hau, Jose Luanaiak, Oskorri? Jose Luanaiak. Zuzen. Oso ondo, ikur iberiar horren atzean, dauden letrak K, kasu honetan, askatu ditugu. Lauka. Eta beste ikur bat, kasu honetan jokoan, ezarrian bi ditugu eta bakoitza almendra baten tamainakoa da, zer da, ahotskorda edo amigdala. Nerea Paul? Amigdala. Zuzen. Eta ikur horrek D. Izkia gordetzen du, puntuak ere pilatzen ari zarete. Hirugarren errondara bidean, bi ikur, bi letra. Munduko eraikinik altuena 828 metrokoa da. Zenbat pixu ditu? 163, 143? 163. Bikain. Beste bi letra. R, kasu honetan. Kantatu beldurri gabe. Hori da enuntziatua bada ezpada, gogoan izan, eta ikur gehiago. Beste hiru kasu honetan. Azkoitiarra zara eta herri aldizkaria iritsi zaizu etxera. Nola du izena, uztarria edo masixatzen? Masixatzen. Bikain. Ba beste hiru letra eskuratuta S. Izkia, agertu zaigu, eta esaldia askatzeko. Ikusten da zerbait, Nerea Paul? Momentuz ez. Gutxi. Bueno, jarraitu puntuak bilatzen, noski, urrengo erronda, eta ikur bat. Zein dantzari izan zen espioi ezaguna lehen mundu gerran, Jean Vial edo Matahari? Matahari. Bai. Zeta bat. Eskutatzen zuen ikur iberikorrak. Beste bost erronda aurretik, beste bost erronda bukatzerako asmatu behar genuke, edo saiatu behar genuke behintzat esaldi hori askatzen. Eta Paula eta Ruben beste aldean punturi bat ere ez, baina pintzela eskutan hartuta indusketa lanetan. Nerea Paul, aurrera ingo dugu? Ia ba. Hortxe, bat, bi, hiru, lau eta bost letra, ikurroien atzean. Eneritz Furiak eta Jagoba Salvadorren podcasta entzuten ari zara, nola izena du Dunbala edo Tabiar zer? Dunbala. Bai! Eta Cesari, bost. T, agertu dira. Irakurtzen da? Zer? Bai, erantzuten dugu. Askatzen saiatuko zarete? Bai. Ia ba, ozen eta garbi esan da, zer dio esaldiak? Itxasoko olatuek eskutitza ekarri dute.
Zuzena da? Bai! Bikain! Zora garri bikote! Kantatu beldurri gabe, itxasoko latuek eskutitza ekarri dute. Osondo, komodina eskuratuta Nereak eta Paulek eta momentu zerrondako puntu guztiak ere zeuen markagailuan. Eta alboan arantza diko beste bikide, Paulo eta Ruben, gu ere pres geunden ba? Lasai! Bigarren esku hau, zuenetik abiatuko baita. Eta itxura hause, esaldiak. Ia ba. Ira. Eta enunziatu ere bai, zuentzako, Paulo Ruben. Mikelek dio hori da enunziatua. Eta lehenbiziko bi ikurrak bi letra askatzeko aukera. Ia ba. Kostaldeko zenbat herri ditu Gipuzkoak 9 edo 11? 9. Oso ondo. Hau pasuek. Eta lehenengo letrak agertzen dira, K. Bazarroa pizkanaka, ikur gehiago orain. Bakarra. Zein urtetan kaleratu zuen The Rolling Stones taldeak lehen albuma 72an edo 74an? Pablo Ruben. 72. Ez da zuzena, errebotea Nerea Paul, zenbat disko ditu untza taldeak 4 edo 3? 3. Zuzena da. Eta B. Letra, ikusten dugu. Eta eskua zuena da orain gainera. Nerea Paul, zuentzako urrengo ikurrau. Non du jatorria alkate hitzak arabieran edo latinean? Arabieran. Bai. Ikurrak, ikur iberikoak, H. Letra. Izkutatzen zuen. Laugarren errondara bidean. Eta 4. Ikur, 4 letra jokoan. Zein koloretakoa da Nigeriako bandera, zuria eta laranja edo berdea? Berdea. Oso ondo. Eta T. Mordoa, agertu zaizkigu. Ez dakit, tankerari gartu dio zuen, Mikelek dio horixe enuntziatua. Zerrote dio Mikelek. Ez duzu ikusten, momentuz, 5. errondara goaz orduan. Eta beste 4 ikur. Paul, zenbat da 12 bider 24 388 edo 288? 288. Zuzen, oso ondo. N. Izkia. Agertu da. Askatu nahi dugu, Nerea Paul? Begira, erne denak ere. Urrengoan. Urrengoan bai, Bueno, beste 4 baitatozkigu. Nongoa da Amandarri triatloi taldea? Lekeitiokoa edo Ondarrokoa? Lekeitio. Zuzen oso ondo. I. Bokala. Kasu honetan. Esan dugu, erronda honetan askatuko genuela, ez dakit ba? Hitza beteko dugun, Nerea Paul. Beste 4 erronda aurretik, 4 erronda horiek agortu aurretik askatu beharko genuke, edo saiatu behintzat. Eta argi ez badukazue, Beste galdera bat. jarraitu egingo dugu. Eta jokoan, ikur bat eta bakarra. Zein urtetan eraiki zen Biarritzen gaur egun Hotel du Palais dena 1854an edo 1874an? 74an. Ez da zuzena, errebotea, Pablo Ruben Erne, zein urtetan inauguratu zen Victoria Eugenia Antzokia 1912an, 1932an? 1912an. Bai, oso ondo! Pablo Ruben agertuko den letra R. Izango da. Orain arte zuek ere Erne izan baitzarete? Ezakit tankerari gartu dio zuen esaldiari, bestela 8. errondara egingo nuke salto, beste bat. Eta beste bat, 2, 3, 4 eta 5 ikur eta letra jokoan. Pablo Ruben, nongoa da Berde Prato abeslaria, Tolosa edo Andoain? Andoaingoa. Ez, Tolosarra da. Errebotea, Nerea Paul. Nola du izena, Berde Pratoren atzean dagoen musikariak, Ana edo Ane? Ane. Ez da zuzena! Eta 5 ikurrek, hortxe jarraitze dute momentuz askatu gabe, 9. erronda. Hau eta beste bat falta litzateke soilik, esaldi askatu beharra dago. Pablo Ruben, nongoa zara,
Txantxikuarra bazara, Oñati edo Aretxabaletakoa? Oñatikoa. Bai horixe. Eta... letra zaparra da. A. Mikelek dio, horixe enuntziatua, Pablo Ruben, ronda bat eta bakarra geratzen da. Orain ez bada, urrengoan askatu beharra dago. Saiatu nahi duzue? Mikelek dio, horixe enuntziatua, Eta letra sorta ederra askatuta dagoeneko, baina antza, oraindik ez duzu ikusi. Edo bai? Pablo Ruben, erantzuma behar dugu? Bai? Askatzen saiatuko zarete? Venga, ausartuko dira. Garbi, ozen mesedez, nola dio esaldiak? Kantuz sortu naiz eta kantuz nahi bizi. Zuzena da? Hau Bai, pasue! horixe, oso ondo! Bikain! Komodin, hau pasue! Komoina zuentzat, parekatuta kontua. Eta Erne, sokatirara bidean, alaxe baititugu markagailuak. Nereak eta Paulek 240 puntuta komoina. Paulok eta Rubenek 150 puntuta komodina. Balanean aritu dira bitaldea, ondo, induzketa lanak egin eta gero? Indarrak? Bai, badauz oraindik? Gogorra da, Ba, gorde, sokatirara goazeta. Pablo Ruben, zeuekin hasiko gara? Badator galdera sortean, denpora. Zein kiroletan aritzen da Josu Eskiroz? Eskian. Eskupilotan, zein koloretakoak dira Londresko autobus ikonikoak? Gorriak. Osondo. Nerea Paul, jarraitu egingo dugu, denpora. Zein herrialdetakoa da Maika Txekopar, antzerkilari eta kantaria? Gasteiz. Zuberotarra da. Zeren bitartez ugaltzen dira anfibioak? Arrautzetatik. Bai. Pablo Ruben, denpora. Nork idatzi zuen Konnemara gure bihotzetan eleberria? Julen Gabiria. Ikain. Nerea Paul, denpora. Zer gogorarazten du Bilboko Euskalduna eraikinaren diseinuak? Itxasontzi bat. Bai. Pablo Ruben, denpora. Zein herrialdek irabazi ditu munduko futbol kopa gehien? Brasilek. Bai. Eta munduko kopako finalean gaudela dirudia hau da tensioa. Zauzkagu puntuak oparitan emateko noski. Eta komodinak ere hor, badez bada, Nerea Paul, zuen txanda. Denpora. Euskal Herrian eguerdiko 12ak direnean, ze ordu da Edinburgon? 11ak. Goizeko 11ak, oso ondo. Pablo Ruben, denpora. Zein komunikabideren nazioarteko eguna da otsailaren 13a? Irratiarena. Oso ondo. Nerea Paul, denpora. Amaitu esaera zahar hau. Balizko errotak, Paso. irinik ez. Zein politikarik jarri zuen martxan perestroika? Gorbatxofek. Oso ondo, Mikhail Gorbatxofek. Pablo Ruben, denpora. Zein hiriburutan dira ezagunak garrotikoak? Iruñan. Ai. Hau danok dakigu. Oh. Oso ondo. Nerea Paul, denpora. Zenbat bihotz ditu olagarroak? 2. 3. Zein kiroletan ospatzen da Super Bowla? Fatuatuak. Futbol amerikanoa. Bai, baina futbol amerikarra. Zein itxasotako urak bustitzen du Errumania? Komodin. Itxaso beltzak. Lehenengo erantzuna hartzen dugu kontuan. Erabili dugu komodina eta 54 segundo sokatira bukatzeko. Eta bikote ondo ari zarete, baina zuek ere zitsutu komodina erabiltzeko baitago, Pablo Ruben, denpora. Zenbat borobil ditu Audi autoen logoak? 4. Bai. Nerea Paul, denpora. Zein eskultorek diseinatu zuen EHUren logoa? Txida. Bikain. Pablo Ruben, denpora. Atarrabian bazaude, ze probintzetan zaude? Nafarroan. Bai. Nerea Paul, denpora. Atxagaren liburuan zer da izatez obaba? Herri bat. Oso ondo. 28 segundo. Eta markagailuan une honetan 60 puntuko aldea. Pablo Ruben zuen alde, baita komodina ere. Ozen. Denpora. Zein animaliaren testamentuari abesten zion oskorrik? Katuarena. Bai. Nerea Paul, denpora. Zenbat denboraldi izan zituen Breaking Bad telesailak? Paso. 5. 60tik gora zenbat gelaska ditu antzara jokoak? 79. 3. Zein jatorritakoa zen Pablo Neruda idazlea? Txile. Bai. Markagailua guztuta, beste aldean betetan oski, 9 segundo besterik ez. Ogan izan Pablo Ruben, orain irabazitako puntuak gero euro bilakatuko direla, eta komodina hor dago ezbela.
Denpora. Zein taldetako abeslaria da Francis Diez? Esian. Doktor Deseo taldekoa. Zein koloretako txapela darama Pottoki aitak? Zuria. Gorria! Esan da, esan! Komoina erabili, ez dut erabili nahi izan, eta alere denbora bukatu denerako nereak eta Pabloek 162 puntu, Pabloak eta Rubenek 228. Nerea eta Paul momentu zaburrezan zuei, baina oso ondo moldatu zarete induzketa lanetan bebai, Nerea Paul, zemoz, gaurko 1000 usteko bidaia? Oso ondo gustora. Oso ondo. Desberdina, ikasten. Desberdina ikasten. Gustuek oso gustora etorriko zari urrungoen? Bueno. Zeuen zaio ondo gara, gero arte. Pablo eta Ruben, Ibarra eta Izaro, zindarrak batuta, Lekumerriko birakasle. Eskolak ematen hemen, Miluzen ere. Gaur iritsi, eskuak argitu, esaldiak atera, sokatiran ere atzetik abiatu eta aurreraino joan. 228 punturekin zailkatu gara finalera. Beraz, txintxin, emiziko diru hotxak gaitu ditugu, 228 euro irabazi dituzue. Eta Pablo gaipatu zuen, guk zakua irabazi egingo dugu. Bueno, ba, zakuan, erne, jokoan ditugu, 28.123 euro. A ber, berriro? 28.123 euro eta jatxalo berriz mesedez. Zer da hau? Dirutza hau irabazita jainkotu, ezta? Pablo Ruben zeuen burue jainkotu. Poztu bai. Poztu bai behintzat. Kultura klasikoaren zale? Kultura klasikoa? Bueno, jainko greziarren itxura badaukazue. Orain erakutsi egin beharko dugu. Zein zehazki ez dugu esango. Hori erakutsi egin beharko dugu. Greziako aintzinatean geratuko gara. Gaurko eremuak sortuen mutilek, gaurko eremuak hauek. Jainkoa, erdi jainkoa, gizakia. Hiru eremu hauetan kokatu beharko ditugu, berehala azalduko diren, pertsonaia mitologikoak. Pertsonaia hauek, bere izatearen arabera, jainkoak diren, erdi jainkoak diren, edo gizakiak diren asmatu beharko duzue. 1 segundoko denpora daukagu, eta badatoz. Denpora. Akiles. Jainkoa zen, erdi jainkoa zen edo gizakia zen. Gizakia. Herakles. Erdi jainkoa. Hipolita. Jainkoa. Hera. Jainkoa. Afrodita. Jainkoa. Erdia. Jainkoa. Jainkoa. Penélope. Penélope. Gizakia. Erdi. Gizakia. Gizakia. Odiseo. Bazkeneko da. Erdi jainkoa. Erdi jainkoa. Vale. Denpora daukagu, 30 segundu. Jainkoak, erdi jainkoak eta gizakiak ditugu, izen hauen guztien artean aldaketarik. Egingo zenukete? Horrela utziko dugu. Horrela utziko dugu. 15 segundu, begiratu ondo. 28.123 euro. 1000 euro zakuan. Herakles pasatuko dugu gizakira. Herakles aldatuko dugu. Eta gizakira, ondo, aldatu dugu. Azken segunduan, baina aldaketa egin dugu. Zemoz? Bueno, ikusiko da. Apur bat galduta. Baina, bueno. Era. Ezagutzen dugu? Ez. Izena oso ezaguna da. Jainkoa da? Oso ondo. Zeusen arreba eta emaztea intzuzen jainkosen artean, maila gorenekoa. Afrodita... Jainkoa? Dela, esango zenukete? Bai. Serena? Zer, maitasuna? Maitasuna, esate baterako. Jainkosa da Afrodita? Maitasuna erotikoaren
eta edertasunaren jainkosa zen. Itxasotik sortu zela dio leyendak. Zain eta zain eta zain. Egon zen Penelope. Gizakia da. 20 urtez itxaron baitzion Itakako erreginak gerrara joan zen senarrari. Herakles. Aldatu egin dugu, lekuz. Zergatik? Ezakit, ni sumatu dut, lagundu nahi genizue, zuen laguntza jaso behar genuela eta aldatu behar genuela baten bat. Bai, eh? Bai. Guau. Bueno, gu laguntzeko gau, eh? Herakles oso indartsua zen. Erroman Herkules izena hartu zuen. Gizakia edo erdi jainkoa, hortxe egon gara zalantzan, gizakia da Herakles? Erdi jainkoa zen, hortxe ikusiko dugu, Akiles eta Hipolita bai eta Odiseo bai, gizakia, Peneloperen senarra. Argi dago, Miluzen zakua dela, jainko alguzikunak aurren ez dugu banatu, baina Ruben Pablo 228 euro zuentzat, eta lehian jarraitzeko aukera ere bai, apa bikote! Jarrai dezala lehiak urrango Miluzen zegoen zain egongo gara, eskerrik asko rebati erren, agur! Gabon, gabon!